Aduana zaharra, Irungo trenbide memoria industrialaren parte da. Eta hainbat hamarkadatan, funtsezkoa izan da hiriaren jarduera ekonomikoan. Gaur etapa berri bati ekiten dio. Zaharberritzeari esker, ondare historiko hori berrikuntzaren hiri barrutiaren bihotza bihurtuko da. Kontua ez da eraistea eta hutsetik hastea, baizik eta dagoena berrinterpretatzea etorkizuna eraikitzeko. Innovation hub bat ez da eraikin bat bakarrik, ekosistema bat da, 3 dimentsio lotzen dituen espazioa. Dimentsio ekonomikoa, fisikoa eta harremanena. Lankidetza sareak sortzen dira. Ezagutzan oinarritutako jarduera ekonomikoa bultzatzen da, eta talentua erakartzen eta bertan mantentzen da. Hiri barruan kokatutako espazio zientifiko teknologikoa da, non ikerketa aplikatua, teknologia eta enpresa berrikuntza hiriarekin harreman zuzenean garatzen diren. Aduana ekipamendu publikoa izango da, eta honako hauetara bideratuko da. Lankidetza espazioak, ekintzailetza programak, unibertsitate prestakuntza eta lanbide heziketa, enpresa ekitaldi eta topaketak. Ikerketa zientifiko teknologikoa eta ezagutzaren transferentzia. Aduana zaharra enpresa berritzaileak, prestakuntza zentroak eta proiektu teknologikoak hiritik atera gabe garatzeko leku gisa proiektatzen da. Eraldaketa horrek enplegu kualifikaturako aukera gehiago emango dizkio hiriari. Enpresen benetako premiekin lotutako prestakuntza programa gehiago, hiri ingurune aktibo eta dinamikoa, talentu gaztea erakartzeko gaitasun handiagoa. Proiektu zientifiko teknologikoen sorrera, ingurunea ekonomikoki suspertzea eta Irun marka hiri berritzaile gisa indartzea. Aduana zaharra geltoki intermodal eta internazional berriarekin, parke nagusi berriarekin, eta jarduera ekonomikorako zein bizitegi erabileretarako espazio berriekin integratzen da. Ondarea aukera ekonomiko eta etorkizuneko aukera bihurtuz. Horrela, Aduana Innovation hub Irungo berrikuntzaren hiri barrutiaren motor berri bihurtzen da.